Eta gu oso pozik gaude, orain 3 bat hilabete hemen izan zinelako, hemen askatu zenuelako, ireki zenuelako zure bihotza, hauxe horrela izan zen momentu hori. Garen 11 batean, etxean nengoen, gurasun etxean, eta telefono dei bat. Izan nuen. Eta telefono dei horri esker jakin nuen seropositiboa nintzela. Momentu hartan kendu zidan askatasuna eta bizitzeko gogoa nolabait. Beti egon da hor, ez, beldur hori, eta baina ni legorretakoa izan da, legorretan ez. Legorretan ez zait tokatzen hau, nahi. Galduta egon nintzen hasiera hartan gurasoekin, anaiarekin hitz egin nuen, gogorra izan zen. Nire beldurra egunero zen norbaitek jakiten badu hau, zer gertatuko da. Eta Xabi, noiz egin zenuen krak? Uste egin nula krak, gero krok, gero katakrak, eta gero beste krak txiki bat, baina ja laguntza eskatu nuenean, orduan benetako katakarrak izan zen. Psikiatra hitza sartzen da bizitzan. Nik psikiatra hitza ez nuen entzun nahi. Baina, joan nintzen, pauso eman horre ere, eta, asko lagundu zidan. Xabi, horrela etorri zinen, ez dakit orain nola ikusten duzun, kanpotek ikusita, baina bereziki, nolakoak izan ziren urrengo orduak, urrengo egunak, aitortzaren urrengo egunak? Aitortuko dizut oso urduri etorri nintzela, baina oso lasai atera nintzen hemen. Eta nire bikotea ere hemen egon zen, nirekin. Eta atera ginenean, esan nion, guazen normal jarraitza, erosketa batzuk egin behar ditugu, eta guazen erosketa horiek egitera, eta nik nire gauzak normal egin dituen. Urrengo egunak, erreakzio asko jaso nituen, oso politak, denak, oso eskertuta nago. Jende asko ireki da nirekin. Jende asko esaten dit, oso ausarta zara, lehen Agusek ere komentatzen zuen, eta bai, jende asko esaten dit, oso ausarta zara, eta ze biluzten zara asko, eta biluztu zara, eta bai, egia da. Baina ez naiz oso ausarta, eta asko kosta zait paus hori ematea, marrut gero da, eta baina bestera bate ikusten dituenean gauzak, orain urte batzuk ezinezkoa izango zen horrela hitz egitea. Orduan oso pozik nago, erreakzioiek oso politak izan ziren, eta esan dizudan moduan oso eskertuta nago, elkarrezketa hori askotan entzuten dut. Elkarrezketa benetan politia izan zela iruditzen zait, eta intzen duten entzute ariketa bat, ni hemen egon izan itzein gelditu gabe, eta oso gustora gelditu nintzen, eta oso pozik nago, elkarrezketa horrekin. Eta noiz erabaki zenuen zure bizipen horiek obra bihurtzea? Beira, nik duela 10 urte esan nuen, nik hau modu natural batean eraman nahi dut. Eta lehenengo aholku hura izan zen, ez izan presarik, eta orduan kontrakoa egin nuen. Gorde, eta denbora luzez gorde nuen, ez? Baina beti ibili dut buruan ideia hori. Zerbait egingo dute. Euskal Herrian ez dugu honi buruz asko hitz egiten, nik ez dut behintzat entzuten. Ensaioetan askotan esan dugu birusa euskaldun berria izango dela, ze orain arte ez du beharrik izan, euskaraz ez du beharrik izan euskaraz beharrik, eta banuen, behar hori edo gogo hori, ez? Telebistan lan egiten nuenean, dokumental bat egingo dugu, edo zerbait egingo dugu, edo erreportaje txukun bat, edo... Eta, gero antzerkia agertu zen nire bidean, taen eman nuen izena, Donostiko Arte Eszenikoen tailerrean, eta, hor aldatu ziren pixka bat gauzak, eta esan nuen, holtza gustatzen zait, probatu nahi dut hau, eta zergatik ez bide hau erabili horretarako, hor sortu zen pixka bat. Izan ziteken telebista aipatu duzu, izan ziteken antzeslan bat, esan duzu, izan ziteken irratia zergatik ez, hor ditugulako zure lagunak. Ainhoa Vitoria eta Andrea Aramuru, arratsaldeon! Arratsaldeon, gaixo. Gaixe gaiztuak. Espero zinun. Ainhoa eta Andrea gazteako lan... espero zinun ikuste bai ez. Ez. Ez zuen espero, sorpresa izan da. Gainera, bisita egitera egon naiz, gazteara eta eurekin egon naiz, eta esan diat, bibazuek erazaz, ez dakiko ezer. Aldu bak. Aiba, zezok. Gazteako lankidea zarete, baina Ainhoa eta Andrea gaur egun Xabin zer da gehiago, lankidea edo laguna? Hombre, laguna, ez da? Laguna hona gainera. Bai. Oso. Faltan batatzen dugu hori gisa da, eta askotan gertatzakako ez da, jendia jutia eta dolu hori eitiana, baina guko oso presente daukagu Xabin, eta bai, faltan batatzen dugu. Eta zuek, bere elkarrizketa hori ikusi zenutenean, zer sentitu zenuten? Nire esmena eta arrotasuna batez ere.
Eta esaten zauen ez, ausarta dela, eta guk bai nik esan dut, ze ausarta zaren, eta egisa da, ez dakit, badalako gauza bat, guretzako sorpresaz bezala hartu ginen, ez? Eta bere ikustia holan hain posik, ez? Posik baino ustuta, ez? Jazta, kontatu dut, eta liberatuta nau, eta hori posgaresa da, ez da ikustia lagun bat, aurrera pauso bat ematen. Lasai, bai. Andrea, zuk esan duzu, Xabinekin elkartu zinela lotsagabea, alaia eta umoretsua delako. Nola uztartzen dira hiru horiek? Bueno, eta batez ere Goierritarra delako. Ez, lehenengo momentutik ez dakit, ni bekaduna nintzen eta sentitxu nun ez nindula gutxi etxi ez ezer, eta, adiskidetasun harreman politx bat sortzen hasi ginen, eta gaur arte. Eta netzako, oso aberatsa da bere laguna izaten jarraitzea. Intza, zuk orain Xabin ezagutu duzu? Bai. Nolakoa da? Horrelakoa da? Horrelakoa da, bai. Ez da Goierritarra dalako. Ez, baina nik ere Xabinen partetik ezagutuetena eta azkenen bidaia bat indegu elkarrekin da tokatu zaiten bide lagunik onena. Hasi egin dugu bidaia, hasi dugu, hori ere egia da. Geltoki batzuk bazkau, elkarrekin. Igual, aserre bukatuko dugu. Igual, hori bai. Ainhoa, orain hirurok lagunak zareten oski, Xabinek irratia utzi eta kontaktuari eusten diozue, bisitan etortzen da edo WhatsAppez duzu zuen kontaktua orain? WhatsAppez zeten da, kafe bat hartzeko geratu izan gare, eta, egia da, ontxe, bakoitza beraldetik, ez da inerrezea, lehen igual 8 ordu egoten gitzen alkarrekin, eta hori mantentzea zaila da. Baina nik entzuten zaitut egunero, nik oso presente zaitut da. Egia da, lehen esaten nuena, antzerki obra, ona etorri aurretik, elkarrezketa ura ematera etorri aurretik, zenbait pauso eman nituela. Bi pertsona hauek izan ziren horietako bi kafe. Niretzako oso bereziak dira biak. Baina inoiz ez nuen ausardiarik izan eurekin hau elkarbanatzeko. Eta ni oso eroso sentitu naiz bai Andrearekin eta bai Ainhoarekin, eta gauza asko elkarbanatu ditugu. Eta nik beti izan dut tope hori hor. Orduan, telebistara etorri aurretik argi nuen, Andrearekin garagardo bat hartuko nuela, eta 2 eta 3 hartu genitun, eta Ainhoarekin, beste orrutegi bat zenez, kafe bat hartuko nuela. Eta bi elkarrizketa horiek oso bereziak eta oso barruan ditut, eta argi neukan egin bar nuela. Lehenago esan, bai, noski ez nuen, bai. Xabin, orain bi lagun ikusten dituzu, baina gehiago ere badira, gehiago ere badaude, ikus ditzagun. Esan zenidanean artista sartuko zinela, sekulako disgustu hartu nuen, zanuen kontoela ofiziozke daude artista benetan, esan diate oso ekibokaturik nengo. Bai, eta asko lasaituko zara iongi emanaldia ikusten duzunean, zegorretan izan ginen legorretan. Zoragarria, oso ona, beraz zorionak, eta segi hortan. Ni joan horrez ikusten ezakit Leidorrera, edo zuzenean Victoria Eugenia, edo Salera, edo Samamesera, edo baina joango arazuek ikustera. Ba, Xabi. San Mamesen. San Mamesen. Bueno. Kaiolakin hor. Kaiolakin San Mamesen erdia. Horria ongi geratuko da. Bai, ongi geratuko da. Igual bai. Ainhoa, Andrea hor jarraitzen duzuelako. Orain desberdin sumatzen duzue Xabin? Bai. Esan segun momentutik, gogoratzen naiz, justo abenduaren lehen da bizikon kontatu zitela nahi eta beste lankide bati, bazkaltza jun ginen, gero garagardo batzuk hartu genitun, eta momentu hartan hori jakin baino lehen agurtu ginen momentutik, banekien beste Xabin bazela. Eta Xabin berri hau edo eraberritxu hau ezagutzeko oso gogotsu nau. Eta faltan botatzen omen duzue, bereziki bere argazki muntaketengatik, ezta? Niko nion dauket, nire txokoa, erredazioan, bakoitza dauke bere txokoa hola itxita, eta Xabine ikustatzakako montajeak eta itia, gure argazkixak hartu eta beste baten gorputzian jarri eta horrelakoak. Nik adibidez dauket, ez dakizein da, ez da akordatzen, Lady Gaga norpeian, nire horpeia jarri eta horrelakoak itxen ditzu. Eta hor dauzket danak eta, hori egia da, hori faltan botatzen dugu, oso divertigarria dalako, ez da? Eta horrelako gauzak ikustia, ez
zakit. Beti geratzuko gaku bere presentzia hori gure paperetan eta gure montaketan. Bai. Ainhoa eta Andrea, mila esker gurekin izatearen eta sorpresa hau ematen laguntzearen. Ongi izan eta laster arte beste gara bat, beste kafetxo bat edo dena delakoa. Ongi izan. Agur, agur. Agur.